Bertizaranan oieregin dauden erreparatzeako jauregia eta zubia kultur intereseko ondasun izendatuko ditu Nafarroko gobernuak. Kultura zuzendaritza nagusiko ondare arkitektonikoaren atalak egindako espedientea onartuz. Bi eraikinak Nafarroako katalogo monumentalean sartuak daude. Beraiei buruzko hainbat ikerketa egin dira eta politikaren, artearen eta nobleziaren hainbat personaien bisita jaso dute. Erreparatzea jauregia 18. mendeko bukaera aldera eraiki zen, Bidasoa erreka gainditzen duen zubiaren ondoan. 1972ko urriaren 13an monumento historiko artistiko izendatu zuten, diputazioaren akordio baten bidez. Aipatzekoa da bere garaian erreparatzean ostatu hartu zula Eduardo Zazpigarrena Ingalaterrako erregeak, Lord Acquit Ingalaterrako lehen ministro eta Oxfordeko konteak, eta Ramon Maria Valle Inclán idazleak. Honek bertan idatzi omen zuen La Marquesa Rosalinda idazlana. Erreparatzeako zubiari dagokionez, interes historiko artistikotzat jo zuen diputazioak 1982ko irailaren 30ean. Honek ere bisitari ezagunak izan ditu. Murray margolariak margotu egin zuen eta Lockerrek grabatu egin zuen 1824an.